Bueno, ba, gaurkoan, mai gainean jarri nahi izan dugu badaudela aukerak, badaudela alternatibak berordainketari aurre egiteko. Eta ba, Jaurlaritzari ere eta EAJ-ari bigarren aukera bat jarri diegu mai gainean, orain arte saiatu gara arrakastarik gabe, baina ez dugu etziko eta jarraituko dugu eskua lusatzen, ba, Madriletik proposatzen dizkiguten murrizketei aurre egiteko eta hemen ez aplikatzeko. Gure ustez lehentasuna delako eta erakundeak egon behar direlako herritarren eskubideak defendatzen. Eta zalantzarik gabe, herritarren osasuna eskubide bat da eta defendatu beharra daukagu. Horregaitik gaur proposatzen duguna da, lege bat garatzea, erabiltzaileen eta Osakidetzako profesionalen eskubide eta bete beharrak arautuko lituzkena, eta horren baitan programa bat garatzea, ba, konpentsazio fondo bat sortu ahal izateko, eta azken finean helburua izango duena berdordainketa ezabatzea eta ez aplikatzea. Iruditzen zaigu lehentasunezko kontu bat dela, garrantzitsua dela, guztiok hor buru belarri inplikatu behar garela, eta horregaitik gaurkoan Urkulluri eta bere taldeari eskua lusatu diegu, eskua lusatzen diegu, prest gaudelako, ba, akordioetara iristeko, ba, herritarrak behar dituzten erantzunak eman ahal izateko, eta zalantzarik gabe, osasun, babesa eta arreta eskubide bat da, eta gure bete beharra da hori defendatzea.